Badakizu Chanel Bost perfumeak gorotzaren molekulak dituela osagaien artean? Sustantzia eskatologikoak, gorotzetan agertzen direnak. Kakao usainaren molekulak, alegia. Adibidez, indola, eskatola, begira ze izena, eskatol. Chanel Bostak eta beste perfume askok molekula horiek dituzte. Baina ez gaitezen urdurik jarri. Eskatola eta indola ez daude gorotzetan bakarrik. Amaren esnean daude, eta txerri haragian, eta beste animali batzuek ere badituzte, eta lore zurietan nahin usain goxoa duten jasmina eta horrelako lore zuriak. Horregatik Chanel Bostak dauzka molekula horiek. Indola eta eskatola oso molekula bitxiak dira. Hori da kimikaren lilura. Molekula hauek oso kontzentrazio handitan daudenean, gorotz usaina dute. Baina oso kontzentrazio txikitan hartu ez gero, usain freskoa eta gozoa eta atsegina dute. Lore freskoen usaina. Eta hori gutxi balitz, gainera usain goxoa duten beste sustantzia batzuk finkatzeko balio dute perfumeetan. Lurrunarekin ihes egin ez dezaten. Kimikaren magiak eraginda iwingarriak izan daitezke sustantziak egon daitezke perfume sofistikatuen osagaietan. Beste molekula batzuen adibidea izen berezia dutenak. Kastoreoa, kastoreek ipurditik isurtzen duten likido oliotsu bat. Edo musketa, Asiako orein batek isurtzen duen sustantzia bat da. Horiek denak oso ezagunak dira lurrungintzan. Perfumegileek horiek denak probatu dituzte perfume perfektuaren bila. Baina nola jakin perfumea perfektua den edo ez? Usaintzen duenari galdetu behar, ezta? Hori egin beharrean, gaur egun usaintzen ari denaren garunaren jarduera neur daiteke eta irakur daiteke usaintzen duen bitartean. Eta diotenez, adimen artifiziala iritsi da lurringintzara ere. Perfume berrien diseinuan, baina hori zer da, etorkizuneko kontu bat, edo erabiltzen ari dira gaur egun.